Eta ordu noiak, umeak, oiela zateako. Bai. Lehenu emiten zen, telasko zerbait, mantel bat izetelez. Bai. Eta nahiko handi, Bai. holan zera. Eta lehenengo, Eta gero emiten zen, erdi lane oneri felpea. Niki felpa askoin egiten zen bai, atxine, manta metxuak. Hala, manta metxuan, gaz egiten zer, egoten zeren, bai hori, batia horreko, hori handiek. Eta gaz oztare gane. Eta gero, zer emiten zen, bueltan zerbat. Zelan zateagon. Paxe. Paxe. Bai. Baina zera, erosiberiken zeren, ni neukintxo ginen du, zera gaz, gantxilo gaz. Baina luze, eta gaz, marra, eta umeko etxeduk. Baina amarra berarten, ez da? Kaderatara arten. Dana batute edo ez? Garrin bakarrik jauz. Garrin bakarrik. Garrin bakarrik jauz edo. Eta gero goiti, 1.100 aparato. Goiti du, ez dututa, gotza jegar nuke bertu dela, eta gero bero bai. Eta gero kamisetatxuk eta lautzu telasko zerak, ez da? Barruti lehenengo kamisetea, hori, telaskoa finfintxua, ezen operakin, erosi, niki neukin ozen, erosiken zen, salgei egoten zen, dendatan, oin bere, umen erropak egoten dira, eta orduan bere, umek ordungo modako erropak egoten zen, salgei. Eta zertzen zen, imiken zeren barruti imiken zen,